Arrak irudiz gaznaz hasten zirenetarikoak ziren, handiagoak biztan dena, Mars planetako airearen indar eskazak gorputzen garapena biderka zezakelako. Prest sentitzen nintzen ondorioz Marsekiaren noranai segitzeko, ala Estokolmeko sindromearen pikoak irekitzen zijoazkidan. Lurrean bizitzeaz naskatua nintzen, adizkiderik ez funtzean. Gauak obira eramaten ninduen, eta biharamunean ekia ikusiko nuenez ez nekien. Bakeagaitik ganimidezko edozein izakiren urratzetan sar nintzaken eneak, haiek errana eta manatua, fidelki obratuz, hainbat urtetan Euskal Mugimenduaren lemak edukiz bakarretan jasanezinak niretzat, baina zer inporta militantea nintzen ez, neuretu nituen bezalaze. Roswellen umeak eta haren arrandana adoratzaileek eroan nintzatela beraz, mundu honetan pairan ezaken bakardade karroindu tikiez. Maiteak berriro utzi ninduenez geroztik, egunak eta partikulazki gauak bideetan errestan eta terrenta igatzen nituen, triste pakete baten moldean. Etxeratzean jaten nuen gaz nazioneak ez zidan amodio eta intimitate premia ordezkatzen, biak debekatuak bailitzazkidan. Kalkulu erraza neukan ondorioz, izakiak baitzen baldin baninduen enegogoaren alde, planeta eta galaxia ezezagunak miretziko nituen, haurtzaroko amoitz bat egiaztatuz. Lur gorriak, kometak sartatuen bustanen errautz odeiak, urez zizelkatu inguruak eta gazesko eremuak, izar hurbilak, kuark ondogabeak, zule kosmiko erraldoiak eta Saturnoren eraztunak. Lurretik behin betiko partitzeko ideia esti zitzaidan.